Kaixo, jokalariok, zer modu zarete? Ongi? Primeran, hemetxe gaude. Black Ops 3-aren bila... Lehen, ez egizemagarrengo mapa, uste dut ja maikagarren kapitulua, atala, ez dakit, demontrarrailua. Eta dagoeneko Black Ops 2 iritsi gara, hau da, transiteko... Hola! Hala, xere, a ber. Baten bezerrek. Hau montatzen nahi nauk, gizue transiten... gauza asko montatu behar zirela. Gehiagi, gauza honeako, baina tira. Eta egiten ari garen modua denez, bat, bi. Hemen bestia, jaztuzen txon, nuntzaken. Kaixo autobusa. Oidek. Eta hor ningu daten adek, hau, erabili, uepa. Hala, uepa, isorillo. Hala. Hementxe gaude, dara itxiko jo. Gizue ezin dugula irten, autobus magikoa hor daukagu zai, baina ez gara, igoko. Ez daukalako gogorikan, hori beste atal baten egingo dugu. Aktualizazio batekin edo. Egun gutxi falta dira, Black Ops 2 ateratzeko. Gutxi, alegia 6 egun osazpio sortzi. Bideo hau grabatzen ari nahi zen eguna kontutan hartuta, gaur ez dago batetzen. 29 deken, 30 deken, hor zegizan deken. Adera. Edo, noiz igoko dudan, eta noiz ikusten duzuen. Jaja! Gogoratu, informazio gehiago, gamerautxia.eu zen duzuela. Gameplay gehiago, Euskal Minecraft zerbitzaria, doainik ibiltzeko aukerarekin, baita ere BIP modoan, very important palomo modoan, baina hori gamerautxia.eu zen duzue informazio guztia. Hementxe, spam alert, Jesus. Eta taufitai! Zenbat denbora Black Ops 2 ibili gabe. Ja, astuta ditxon. Ana, ja, zu hasiek. Ingo jatenadek igual. Gauza ari maia. Hau hemen jartzen baldi maia, zombi bat zirkorrak ajuetuk. Cada verga. Hala, venga. Serio, esatea, que son sustuak eramarezia. Josu, Richtofen. Kantare. Oitura de que besera, kapum. Katapum. Inglesos pretende, kaboom. Hemen jarriko jat. Tatzituke. Etxekit, Ointxe nago estrategia probatzen. Bola, pixkat. Se me van a poner los brazos con tanto martillazo. Bai, gaizki, Misty. Oidek, truko! Truko. Ole. Vale, josiak. Oguez. Vale, katia. Haudek sufritzia, no pixka nola. Alde. Munizi, bueno, ez dit ezetako behar, baina. Munizioa zorra nekitze hau! Hola. Sentimeat. ¡Munición máxima! Vale. ¡Cuánta munición! No hay pa' quien haga. ¡Manos fuera, pedazo de sobón! Vale. Hala. Men. Zombiak hil berritu galdian azkarena. A ver, nola itean, pues arringo rondan, tío. Trampa itea se caga, baina, ez ziko trampa ikan. Trampa, agizu turbinak iratea hobek irikitzen direla.
Zenbat bala berrizkia, tío. A ver, ¿qué cacheco? Hola, hola. Bien hecho, ¿no? ¡Piscar! ¡Ah! Cabe la Rusia, este te kontatea. Bueno, honea arte. Kabe, joso, setxaran akematutan. Baina bati. Urrengoan izango bala, denbora gutxi faltaketa blako zirurako. Izan dutxa, aio!